zara txikita, nola geundenek osoa jolasten. Eskuak zikin, baina gaso barik, iluntzea heltzen zen arte. Oso aukera ona izan da, kutxunentzako eta beste talentzako batez ere gure lana aurkeztu ahal izan dugulako eta eskertzen da programatzaile guztiei eta oso polita izan da bai topaketa hau. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Topaketa honek garrantzitsuak ikusten dut, batez be talde desberdinak ezauketako, propuesta desberdinak. Guretzat askotan zaila izaten da proposamen guztiak kontrolatzea, merkatuaz oso zabala da, eta aukera moten dozku zuzenien be ikusteko, zatitxo bat behintzat, eta alde horretatik taldiekin harremanak sortzeko be bai. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera